17an astelena eta 18an asteartea, gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, urtarrilak 12 ditu gaur, eguzkia izan dugu gurean eta Gipuzkoako txotx denboraldia ireki dute Astigarragako gurutze eta sagardotegian. Bertan izan da Udane Arbeo kazetaria informazioa luzatzeko. Sagardaren lurraldeak antolatuta sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan, une honetan sagardoetxean gaude eta ondoren gurutzeta sagardotegira mugituko dira. Sagardogileak baikor ikusi ditugu 2021ko uzta historikoa izan zela adierazi dute 5 milioi sagar jaso zituzten sagardogilek eta horiekin 3,5 milioi litro sagardo egita lortu dute. Gauzak horrela, ostiral honetan irekiko dituzte sagardotegiek ateak Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian. Sagardo demoraldi berri ontara, gaur martxan jarriko dugun sagardo berriaren egun ontara eta demoraldi ontara, sagardaren lurraldeak antolatutako egun berezi ontara, eta batez ere lehenik eta bain eskerrik asko sektoreko langileei, sagardo langileei, eskerrik asko politikariei, agintariei, herritarrei, eta batez ere baita komunikabide eta gainontzeko figuroi bertaratu izanagatik, mila esker etortzeagatik. Lan gatazketan berriz lehen arretako langileek mobilizazioak egingo dituzte urtarrilaren 23an, Euskal Gehiengo sindikalak deituta besteak beste, beharginen lan karga salatzeko deitu dute protesta. Horren bestez, egoera gertutik ezagutu nahian 11 telebistako lantaldea sindikatu ezberdinetako ordezkariekin izan da. Euskal Gehiengo sindikalak mobilizatzera deitu du Osakidetzako kolapsoa eta lehen arretako langileen gainkarga salatzeko. Hala, urtarrilaren 23an behar ginen egoera salatu ez ezik, neurriak eskatzeko ere protestak egingo dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Izan ere, Eneko Paskual labeko kideak egoera oso larria dela adierazi du. Bueno, pues egoera definitzeko erabiliko nuen hitza kolapsoa izango da, ez? Kolapso totala lehen arretan eta lan karga desbordaturik eta erabiltzaileok behar dugun arreta emateko baliabide eza. Pertsonal eta inbertsio falta ikaragarria eta egoera oso larria da. Eta Maiten Larrañaga zatzeko kideak gainera nabarmendu ditu sindikatuen aldarri nagusiak, batik bat lankargak arintzea eta lehen arretaren apostu finkoa. Guretzako aldarrikapen nagusiak dira lehen arretaren apostu finko bat egin behar dela, osasun sistemaren ate nagusia den bezala bere lekua berreskuratzeko, estrategia argi bat eskatzen dugu, bai lankargak murrizteko, baita inbertsioak handitzeko eta baita ordezkapenak jartzeko ere. Halaber, ohartarazi dute beharginek ez daukatela denbora nahikoa eguneko beharrak egiteko, agendak itota baita euskate. Izan ere, gastigatu dutenez, egiturazko arazoak konpontzen ari dira Osakidetzako profesionalen esfortzu pertsonalarekin. Eta egun gainera Osakidetzaren kolapsoak arazoak sortzen dizkiela herritarrei, azpimarratu du Arkaitz Erredoz elako ordezkariak. Baina arte guzti hau pairatu dutenek izan dira langileak eta langileak beretzako ikusi dute zein izan den beren lan baldintzen egoera, baina orain ere gizarteak ikusten du zein egoeretan gauden. Horregatik mobilizazioetan parte hartzeko deia egin du Larrañagak. Eta aprobetxatzen dugu deialdi finko bat egiteko herritarren plataforma eta mugimenduei gurekin, elkarrekin eta lerro berdinean lan egin dezagun. Horiek horrela, urtarrilaren 23an igandea goizeko 12etan protestak egingo dituzte lehenbaiako arretaren kolapsoa eta ospitaleetako arretaren gainkarga salatzeko. Eta lanarekin gaudela, lan erreformaren baitan hitzarmen autonomikoak lehenetsiko direla bermatzeko exigitu diote EAJak eta EH Bilduk Espainiako gobernuari.
Josune Gorospe, EAJ-ko diputatuak esan du Espainiako gobernuarekin harremanetan ari direla lan erreformaren esparruan hitzarmen autonomikoak estatukoen gainetik lehenesteko eta oraingoz akordiorik ez dagoela erantzi du. Arnaldo Otegi, EH Bilduko koordinatzailea berriz. Eskora agertu da Espainiako gobernuak COE eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin adostutako lan erreformarekin. Asteon, Eduardo Zubiaurre Confebaskeko zuzendariak ere hartu du hitza. Horrela, Confebaskek berretzi egin du Euskal Patronala oso gustura dagoela Espainiako gobernuak eta eragile sozialek adostu duten lan erreforma berriarekin. Bestetik, Bizkaiko pentsiodun mugimenduak gaur prentsaurrekoa egin du urtarrilaren 15erako deitu dituen mobilizazioak iragartzeko. Larunbatean 4 urte betetzen ditu mugimenduak eta urturrena ospatzearekin batera pentsio erreformaren kontra zein pentsio publiko eta duinen alde protestak egingo dituzte. Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, jakinarazi egin du ere, itzialdi bat egingo dutela Bilbon, Franziskanoetan 16 orduz. Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak prentsaurrekoa egin du urtarrilaren 15erako deitu bituen mobilizazioak iragartzeko, baita babesa helarazi dieten eragileen berri emateko ere. Eta Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak egongo diren manifestazioen berri eman du. Datorren larunbatean, 15ean, bai Bilbon, bai Donostin, bai Gasteizen, bai Iruñan, bai Eibarren, bai Ondarrun, bai Lezarran, bai Tafallan eta bai Altsatzun manifestazioak egingo ditu. Izan ere, larunbatean, 4 urte betetzen ditu Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak eta urteurrena ospatzearekin batera, pentsio erreformaren kontra zen pentsio publiko eta duinen alde kalera aterako dira. Eta Fanok berretsi du protestekin jarraituko dutela. 4 urte pasa ostean mobilizazioak egiten, pentsatzen dugu jarraitu behar dugula, inolako zelantzarik gabe. Egindako agerraldian gainera, Fanok jakinarazi du manifestazio ez gain itzialdi bat egingo dutela Bilbon, Franziskanoetan 16 orduz. Ostiralean, arratsaldean, entzierro bat egingo dugu Franziskanos, Irala auzoan, 20 pentsionista emakume eta gizonok parte hartuko dugu entzierro hortan. Larunbatean, berdin dio nork gobernatu, guk pentsio publikoak defendatu, lelopean pentsio publiko duin eta nahikoak, soldata eta lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzu publiko unibertsalak bermatzea aldarrikatuko dituzte. Era berean salatuko dute 2021ko azaroan onartu zen pentsio erreformak ez dituela 2011ko eta 2013ko erreformen murrizketak indargabetzen. Eta gainera, pentsiodunen aldarrikapen gehienak erreformatik kanpo geratu direla gaiztigatuko dute. Bestalde, honeka Euskal Emakume Pentsiodunen plataformak gaineratu du 1.000 eurotik berako pentsio guztien 172 inguru emakumeak direla. Eta deitoratu du, horrek pobrezia egoerara kondenatzen dituela adineko emakumeak. Horiek horrela Euskal Herriko pentsiodun eta langile orori luzatu diete kaleak betetzeko deia, bai Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak, bai honekak. Eta ekonomia arloko kontuekin jarraituz lan esparruari helduta beste langile bat hilda ikastegietan fabrika batean erorita. Labek jakinarazi egin duenez, istripua astelenean gertatu zen ikastegietako Hertel fabrikan 23 urteko amezketako langileak kolpe handia hartu zuen altuera batetik erorita eta izandako zauri larrien ondorioz hil zen atzo. Labek elkartasuna adierazi die langilearen familia, lankide eta gertukoei. Eta gogorarazi du azken hilabetean gutxienez 3 langile hil direla erorikoen ondorioz. Abenduaren 18an 45 urteko langile bat hil zen horrela Zumaian eta urtarriaren 10ean berriz 57 urteko gizon bat hil zen Gasteizko Olarizu auzoan, etxe bat eraikitzeko lanetan ari zirela.
Eta gaia saldatuta, beste gai bat jorratuko dugu, gizarteratzeko lana. Hori du helburua Eusko Jaurlaritzak espetxeen eskumena kudeatzeko martxan jarri duen programan. Presoen prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak izango dira aukerak programaren arrakastaren oinarria. Beatriz Artolazabal Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak gaur goizean Gasteizen eginiko agerraldian adierazi egin duenez. Eusko Jaurlaritzak espetxeen eskumena kudeatzeko martxan jarri du aukerak elkargoa eta gizarteratzeko bide gisa presoen prestakuntzarako interesa eta lan produktiboa sustatu nahi du Jaurlaritzak. Presoen prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak gainera izango dira aukerak programaren arrakastaren oinarria. Beatriz Artolazabal Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak adierazi duenez. Prestakuntza, lantegiak eta ekoizpen jarduerak dira, beraz, aukerak ekimenaren arrakastaren oinarri. Gaur goizean egin dute agerraldia Gasteizen elkargoa aurkezteko asmoz eta hitza hartu dute Artolazabalek eta Carlos Roy aukeraken zuzendariak. Izan ere Jaurlaritzak uste du presoak laneratuz gero, errezago zertatuko direla gero gizartean. Ziur gaude, gizarteratzeko eta laneratzeko bitartekoak gehitzak, segurtasun handiagoa ekarriko duela gure gizartean. Tximeleta bat izango da aukerak elkargoaren logotipoa, eta Artolazabalek adierazi duenez, presoek gizarteratze prozesuan egiten duten metamorfosia eta aldaketa irudikatzen du. Tximeleta bat da aukeraren irudia. Aldaketa adierazten duelako, eta tximeleta efektua delako. Edonola ere, Artolazabalek jakinarazi du ez dela gauza berria presoek lan egitearena, baina nabarmendu du hori indartu nahi dutela. Programa eta lantegi berriak hobetuz eta martxan jarriz. Halaber, laneratzea indartzea ez ezik, erregimen irekia sustatzeko baliabideak handitzea ere izango da Jaurlaritzaren helburua. Eta nazioartera begira, Belgikako justiziak urtarrilaren 18an erabaki egingo du Valtonik Mallorcako rapero erbesteratuaren estradizioaren inguruan. Abenduaren 28an hango apelazio auzitegiak jada estradizioaren kontrako epaia eman zuen, baina Espainiako fiskaltzak kasazio helegitea jarri zuen. Asteartean aldeak entzun ostean, datorren astean ezarri egin du auzitegiak erabakia hartzeko epea. Honekin amaitutzat ematen dugu gaurko albistegia, baina gogoratu bideoaren bueltan elkarrizketa izango dugula gurean. Orain arte. Urtarrilaren 18an erabakiko du Belgikako kasazio auzitegiak Valtoniken estradizioari buruz. 3 urte igaro dira Mallorcako raperoak Espainiak ezarritako 3 urteko espetxe zigorretik ihes egin zuenetik Belgikara, eta prozesu judizial luzearen amaiera iristen ari da. Espainiako koroaren aurkako irainengatik eta terrorismoa goratzeagatik kondenatu zuen Espainiak Valtonik, bere kantuetako letrengatik. 2018an atera zen estatutik eta urte horretan bertan Espainiak eskatutako estradizioaren aurka egin zuen Belgikako justiziak. Ordutik, helegiteak etorri dira eta azken kolpea iazko abenduaren 28an hartu zuen Espainiak. Orduan eman zuen Kanteko apelazio auzitegiak estradizioaren aurkako azken epaia, baina oraindik ere kasazio helegitea jartzeko aukera zuen Espainiako justiziak, baita hori erabili ere. Apelazio auzitegiaren epaiak ezarri zuenez, Valtonikek Europar Batasuneko edozein herrialdera bidaiatzeko eskubidea berreskuratu zuen. Ara seré lliure a Europa, podré viatjar i se m'obrirà un món i denunciaré el que està passant a l'estat espanyol arreu d'Europa, no només des de Bèlgica, com ho he fet fins ara, i bueno, que pugui tornar a casa depèn de que l'estat espanyol vulgui avançar o no sobre el segle XXI i si respecta decisions de tribunals europeus. Orain, kasazio auzitegiak erabaki hartzeko data jarri du urtarrilaren 18an. Astearte honetan aldeak 40 minutu zentzun ondoren. Azken helegite honetan aldiz, prozesuaren formari erreparatu ahalko dio soilik kasazio auzitegiak eta ez abenduaren 28ko epaiaren mamiari.
Hala, konfiantza azaldu da Valtonik egunotan. Espainiako fiskalak kasazio helegitean erabilitako argudioak jada konstituzio auzitegiak atzera botatakoak direla iritzita. Edo nola ere, egun gutxi barru emango du Belgikako justiziak eztabaida zabala sortu duen kasu honen inguruko azken hitza. Gabon berriro, gaur Deustuko platoan zuzenean dugu gurekin Ikoitz Arrese, Gabon, EH Bilduko legebiltzarra eta larun batean ohiko batzar nagusian hala berretzita hezkuntza idazkaria. Bai, hala da, Gabon. Ondo etorri. Bai, berdin. Aurreko, komentau egin dugu EH Bilduko larun bateko ohiko batzar nagusi hori, horretan Arnaldotegi, EH Bilduko koordinatzaile nagusiak esan zuen, adierazi zuen, Euskal Herria estatu subirano baten alde egiten duela, eta izan ere, alderdia EH Bildu gobernatzeko prest dagoela. Zu konta eguzue, nolakoa da egungo EH Bilduren osasuna? Nik uste dut EH Bilduren osasuna eta larun bateko batzarra horren lekuko izan zen oso ona dela, oso indartsu gaude, eta nik uste dut urte berriak ematen digula esperantzarako momentu berri bat, ematen dizkigu ate berriak irekitzeko une berri bat, eta erronka berriak, urteko erronka berriak zehazteko aukera ematen digu urte berriak, eta larun batean zehaztu genituen erronka horien artean, nik uste dut ikusi genuela EH Bildu indartsu dagola, EH Bilduko kidegoa ilusionatuta gaudela, urte berriari ekiteko, bizi dugun egoera hau gainditu eta benetan urte berriari ekiteko gogoz gaudela, eta horren lekuko nik uste dut izan zela, ez dut zehatz-mehatz datua, baina online bidez konektatu ziren 450 bat bilkideek adierazi zuten borondatea parte hartzeko bilera presentzial eta telematiko hortan. Eta zuk diozun bezala, Arnaldotegik ondo esan zuen bezala, prest gaude gobernatzeko, gobernatzen dugu, lehenengo indar municipalista gara momentu honetan, eta prest gaude beste urrats bat emateko, beste jauzi bat emateko, eta benetan gobernatzeko prestutasun hori agertu genuen, eta nik uste dut ilusioarekin ekiten diogula urte berri honi. Prest zaudete gobernatzeko, erronka berriak aipatu egin dituzu. Prest dago EH Bildu bai batzuekin, bai besteekin akordioak egiteko? Bai, nik uste dut erakutsi dugula prest gaudela ezberdinen arteko akordio zabalak lortzeko. EH Bildu bere sorreratik ezberdinen arteko bilkura bat izan zen, espazio politiko bat izan zen, eta horretaz gain iruditzen zait kapazak garela eta kapazitatea erakutsi dugula eta sinesgarritasun hori badugula ezberdinen arteko aliantzak erdiesteko. Eta baita, alor praktiko eta politikoan, egunerokoan, ezberdinekin akordio horiek lortzeko, ikusi dugu Madrilen kapaza garela gobernuko alderdiekin, Espainiako gobernua sustengatzen duten alderdiekin akordioetara heltzeko, ikusten ari gara ere Nafarroaren kasuan, Nafarroako gobernuarekin akordioak lortzeko kapazidade hori badugula. Euskal Autonomia Erkidegoan ere, Eusko Legebiltzarrean ikusten ari gara alderdi ezberdinekin akordioak lortzeko ezberdinen arteko aliantza horiek egiteko kapazidadea badugula, eta adibidez Espainiar estatuan estaturik gabeko nazioetako alderdi independentistekin ere, Jotza de Mar bezalako akordioa erdietsi genuen, eta nik uste dut galdera norekin egiten ditugun akordioak baino, akordioak zertan datzaten egin barko genukela, guk askotan aipatu izan dugu, Euskal Herria Bildu akordio baten egongo da, baldin eta akordio horrek Euskal Herritarren bizitzak hobetzeko balioko duen, eta beraz akordioa norekin baino, akordioa zertan datzan nik uste dut dela importantea, eta erakutsi dugu, Euskal Herria Bildu dagoen akordioetan Euskal Herritarren gehiengoarentzako hobekuntzak lortzen dira, eta horregatik nik uste dut konplejorik gabe esaten dugula askotariko akordioak lortzea posible dela EH Bildurekin, eta EH Bilduren sinadura duen akordio horrek Euskal Herritarren bizikalitatea hobetzen duela. Ohiko batzar nagusi horretan ere burujabetza aipatu egin zenuten. 2020 urtean, urte honetan termino edo burujabetza afera hori eztabaidan egongo da?
Espero dezagun, Euskal Herria Bilduren borondatea hori da, ezta? Guk burujabetza osoa nahi dugun indar politiko bat gara, independentistak gara, burujabetza osoa nahi dugu, gure eguneroko bizitzetan eragiten diguten gai guztietan Euskal Herrian berton erabaki nahi dugulako eta horretarako burujabetza erdigunean kokatu behar dugu. Eta zentzu horretan, badirudi askok aipatzen edo batzuk behintzat aipatzen dute ez dela momentu honetan burujabetzaz hitz egiteko unea, eta nik uste dut erabat ekibokatua daudela, ezta? Bada momentua, ikusi dugu gainera pandemia garai honetan burujabetza ezak eragin duela bertako erabakiak beste batzuek hartzea, 500 kilometrotara dauden ministeritza batzuetan hartzea adibidez, eta nik uste dut 2022 urtea izan behar dela burujabetza erdigunera ekartzeko urtea, eta hain zuzen aukera bat badago autogobernu ponentzian, Eusko Legebiltzarrean autogobernu ponentzian, eta nik uste dut eta esperantza dut 2022 urtea burujabetza hitz egiteko urtea izango dela. Azken finean, Eusko Legebiltzarraren gehiengo batek babesten duelako burujabetza hori, eta hori nolabait egikaritu behar da. Beste pausu bat eman behar dugu burujabetza hori estatus politiko berri bat erdiesteko, eta nik uste dut 2022 urtea horretara urtea izan behar dela. Hezkuntza arloan, orain Ikoitz, zein da egungo egoera, nola dago bakordio batera iristeko edo egiten ari zareten bide hori? Nik uste dut hezkuntza bidegurutze baten dagola, ezta? Nik uste dut pandemia honek zerbait agerian utzi badu da sektore ezberdinetan, arlo ezberdinetan zeuden gabeziak, nolabait, bagenituen gabezi horiek maigaineratu egin dira eta are argiago gelditu dira, ezta? Eta hezkuntza arlo horietako bat, da ikusi dugu nola pandemiaren eraginez, hezkuntza sistemak ezin izan du behar besteko erantzunkizunez erantzun ikasleek zituzten beharrak eta eskerrak profesional talde handia egon den hezkuntza sistema hori indartzen saiatzen, Euskal jendarteak arnaz hartu ahal izan du nolabait, ezta? Baina gabezi estruktural horiek mahai gainean jarri dira, eta nik uste dut bidigurutze baten gaudela esaten dut batez ere aurrera egiten ez badugu atzera joateko tenorean egon gaitezkelako. Eta egia da ere, badagolako, Eusko Legebiltzarrean badagolako momentu honetan aukera bat mahai gainean, aukera leiho bat ireki zaigu. Azken urteetan egon den hezkuntzaren inguruko eztabaida mahai gaineratu da, eta benetan aurrera begira datozen belaunaldiei erantzungo dien hezkuntza sistema berdefinitzeko prozesu baten gaudezuk aipatu didazu, akordioa lortzeko prozesu hori abiarazi dela, urrian martxan jarri zen Eusko Legebiltzarrean, eta iruditzen zait, eskura ditugun aukera guztiak baliatu behar ditugula, benetan, lehen esan dudan bezala, ez? Askoren arteko akordio bat erdiesteko hezkuntzan ere, guretzako hezkuntza herri gisa ezinbesteko zutabe eta oinarria da. Eta zentzu hortan iruditzen zait, benetan norberaren zilborrari begiratzeari utzi eta herri bezala pentsatzea dagokigula, eta horretarako hezkuntza hitzarmen sakon bat erdietsi beharko genukela, eta guk borondate hori agertu dugu Gasteizko Legebiltzarrean eta baita hezkuntza komunitatearekin, eta nik esango nuke prozesu hori aberasgarria izaten ari dela, asko ikasten ari garela, izan ere Gasteizko Legebiltzar hortatik 80 bat eragile, aditu pasatu dira, iritzi ezberdin asko entzuten ari gara, eta ez dakit akordiorik egongo den edo ez, baina argi esan dezakedana da Euskal Herria Bilduk bereak eta bi egingo dituela, benetan merezi dugunez, gure hezkuntza sistemak behar duen eraldaketa horretan akordio potente bat lortu ahal izateko. Zuk aipatu egin duzu COVID-a dela eta eztabaida bebai handia egon dela hezkuntzaren inguruan. Zer diozu adibidez eskoletan COVID-a eta eskoletan edo ezarri dituzten neurriei buruz? Nik uste dut, atzetik doala Eusko Jaurlaritza berriz ere. Pandemia hasi zenean Euskal Herria Bilduk, baina baita hezkuntza komunitateak esan zuena da
neurriak adostuak izan behar direla, eskoletan ematen den egoerari aurre egiteko adostasuna behar da sektorearekin, izan ere profesionalak dira egunero ikastetxetan daudenak eta inork baino beto ezagutzen duena ikastetxetako egoera hori, eta penaz esaten dut, baina iruditzen zait, pandemia hasi zenetik ona 2 urte pasatu badira ere, Eusko Jaurlaritzak gutxi ikasi duela. Eta berriz ere ikusten dugu nola eskola kirola bertan bera gelditu den, ikusten dugu nola gure aurrak berriz ere metro terdira banatuta dauden, nola gure ikasleak musukoarekin egon bar duten patioan ere, inork ulertzen ez duen neurri gisa. Eta hori horrela izanik ikusten dugu nola pandemiaren 6. olatu honi aurre egiteko neurri eraginkor eta zehatzik hartzen ez denari hezkuntza sailaren eta osasun sailaren partetik. Guk behin eta berriro esaten duguna da, evidentzia zientifikoi kasu egin bar diegula, adituek esaten duten horri kasu egin bar diegula, eta batez ere eskoletan dauden profesionalei kasu egin behar diegula. Eta horretarako egia da, neurri zehatzak planteatu dituela Euskal Herria Bilduk hezkuntza eremurako ere, baina zoritxarrez gauzatu ez direnak, eta ez da Euskal Herria Bilduk neurri batzuk edo beste batzuk lehenetsi dituelako, baizik eta evidentzia zientifiko ezberdinek eta nazioarteko esperientzia ezberdinek ere erakusten digutelako aurre egin bar diegula 6. olatu honi, eta horretarako besteak beste profesionalen plantilla handitu behar da, ez da? Hasi dugu, Gabonetako porraldi hau hasi dugu, aurreko urtean zeuden bajak laukoiztuz. Zer gertatzen da irakasle batek klasera ezin badu joan, baja horiek nola kubrituko dira? Iruditzen zait eta berriz dinote, zoritxarrez ezaiola aurre hartu 6. olatu honi, eta Jaurlaritzak gutxi ikasi duela pandemia honetatik azken 2 urte hauetan. Pandemiarekin gaudela, asteak daramatzagu beste gai batekin, dela lehen mailako arreta. Osakidetza gainezka dago, hau ez da berria. Eta sindikatuak eta osasun arloan gehiengo osatzen dutenek egoera salatzen ari dira. Zein da EH Bildutik, zein da zuen proposamena, konponbide bat emoteko erabateko kolapso honi? Bai, nik uste dut egoera katastrofiko baten aurkitzen garela, plato honetara etorri baino lehen gainera, herritarrek deitutako kontzentrazio baten egon naiz, nire auzoan, Santutxun, eta egia da kexak sindikatuetatik datozela, profesionaletatik datozela, baina nik uste dut herritarrok nazkatuta gaudela nolabait, ezta? Iruditzen zait gauzak ezaizkigula argi esaten ari, tontotzat nolabait hartzen gaituztela, eta gaurko Bilbon auzo ezberdinetan egin diren kontzentrazioetan, eta nire auzoan egin den kontzentrazio horretan, nolabaiteko nekean ere nabaritzen genuen. Alegia gauzak, protokoloak, osasun sailaren protokoloak, egun batetik bestera aldatzen ari dira. Alde bakarreko moduz hartzen ari da osasun sailetik, Jaurlaritzatik, ez da konpartitzen ari benetan profesionalekin, eta nik uste dut horrek ekarri duela besteak beste gauza batzuen artean ekarri duela kolapsoa osasun sisteman, ez da? Eta horren adibide, askotan aipatzen dira UCI-oeak nola dauden eta bar, baina are larriagoa den, UCI-etara heldu baino lehen, are larriagoa den bestelako sektore bat edo espazio bat ari da ahultzen, eta hori da lehen arretarena, ez da? Ambulategiak kolapsatuta daude, eta ez daukate pandemiari aurre egiteko baliabide nahikorik, eta nik uste dut hori ez dela ja Euskal Herria Bilduk, sindikatuek edo profesionalek esaten dutena, herritarrek ikusten dutena da, eta egia da edozeinek bizi izan duela azkenengo asteetan Osakidetzara deitu, eta minutuak melodia baten atzean zai egon bar izatea azkenean dei bat erantzun ezinik, ezta? Eta nik uste dut gaurdanik neurriak hartu bar direla eta Euskal Herria Bilduk proposatu izan ditu horretarako neurriak. Eta gainera, Gotxune Sagardu, Osasuneko sailburuak momentuan esan zuen, ez dela baliabidetan eta proba egiteko diagnostikoetan ez zutela edo ez dutela eskatimatu, baina gero murrizketak ikusten ditugu horretan, ez da? Bai, harrigarriak dira erabat Gotxune Sagardu sailburuaren adierazpenak, ez da? Ez da arraroa esatea, nik ere Gabon garai honetan COVID-a pasatu dudala, eta egia da, Sagarduik esan zuen bezala,
auto jarrera bat mantendu behar izan dut. Nik neuk sintomak izan nituen, eta nire sintomen autoebaluazio bat egin behar izan nuen, testak erosteko, norberak bere dirutik erosi behar dituen test horiek lortzeko, nireak eta 2 pasatu behar izan nituen, eta autotest bat egin behar izan nuen, positibo emandakoan autoformulario bat bete behar izan nuen, autobaja eskatu behar izan nuen, autozaintza praktikatu behar izan nuen etxean isolatuta, eta iruditzen zait arduragabekeria itzela dela. Ez bakarrik Sagardui sailburuaren adierazpenak, inork ulertzen ez dituen adierazpen batzuk direlako, baizik eta pandemiaren 6. olatu honetan bestelako neurri zuzentzailerik hartzen ari ez delako murrizketak ez direnak. Eta orain jakinarazpenen kontua protokoloa aldatu da, ez dira jakinarazi beharko, eta guri iruditzen zaigu arduragabekeriaz pandemiaren atzetik eta nolabait noraezean darabilen gobernu baten aurrean ari garela. Gabon Sarretako Urkullu lehendakariaren mezuan, Urkulluk azpimarratu zuen auzolana hitza. Eta guk auzolan hori erretorika hutsa izatetik praktikara aldatu dezala eskatzen diogu, ez? Izan ere, urgentziaz, iruditzen zaigulako 6. olatu honi, urgentziaz eta berehala egin behar diogula denon artean aurre, guk 4 proposamen zehatz eraman ditugu Eusko Legebiltzarrera, eztabaidatu daitezen presaz eta urgentziaz. Eta osasunari dagozkion neurriak hartzeko proposatu dugu, lehen arreta indartzea adibidez, edo testak demokratizatzea eskatu dugu, baina bigarren arlo bat ere proposatu dugu, aurre egiteko pandemiaren 6. olatu honi, hezkuntza sistemari dagokiona, adibidez, listu bidezko testak egiteko aukera zabaltzeko ikaslei, aire garbigailuak jartzeko eskoletan, eta abar. Hirugarren neurri bezala ere, zaintza eta lana kontziliatu ahal izateko neurri eraginkorrak, kontziliazio neurri eraginkorrak hartzeko proposamena egin dugu, eta badago 4. proposamen bat ere Gasteizko Legebiltzarrean egin duguna, aipatzen duena, bai enpresa kaltetuen eta autonomo kaltetuentzako diru laguntzak, horren kaltetuak izan diren sektore guzti hori laguntzeko diru laguntzak martxan jartzea. Eta zoritxarrez, auzolan aldarrikatzen duen gobernuak atzera bota ditu gure proposamen horiek, eta ez ditu urgentziaz tratatzeko nahikoa ardurarik ez dio eman urgentziaz tratatzeko. Eta guri iruditzen zaigu, esan dudan bezala, pandemiari aurre egiten ez badiogu, pandemiak aurre hartuko digu guri, eta noraezean nabaritzen dugun gobernu baten aurrean gaude. Horrelako proposamen egingarri eta mundu guztianen ahotan egon daitezken horiek, garatzeko ere betoa jartzen digulako. Covidaren arira, gure artean Covidak agertzeak aldaketa nabarmenak ekarri zituen, baina badago beste puntu bat edo beste ikuspuntu bat da, eta da zer nolako egoera bizi izan duten presoek kartzeletan pandemia horretan edo. Bai, denok bizi izan dugu konfinamendua, denok bizi izan ditugu gure eskubideak nolabait murriztu dituzten neurriak, baina bizi izan ditugu kalean, nolabait azke, ezta? Eta presoek bizi duten egoera oraindik ere mingarriagoa da. Presoak preso daudelako eta pandemia hasi zenetik konfinamendu bikoitza pairatzen ari direlako, ezta? Presoak itxita daude espetxeetan, eta pandemiaren ondorioz, ondo kudeatu ez den pandemia baten ondorioz, beraien eguneroko bizitza, mingarria den eguneroko preso baten bizitza hori, erabat aldatu egin da. Eta nik uste dut oso mingarria dela beraientzat, eta kanpoan dauden zenide eta lagunentzat, adibidez komunikazioak eten egin direla, ezta? Eta momentu honetan presoek ez dakite, datorren asteburuan bizitarik izango duten, presoek ez dakite biza-bizak egiteko aukerarik izango dituzten, baina bizita horietaz gain ere ez dakite patiora elkarrekin irten halko diren, ez dakite kirola edo ikasketak espetxe barruan egiteko aukerarik izango duten, eta nik uste dut berriz ere kolpatuenak direnak, zaurgarrienak direnak, eta horiek presoak dira, berriz ere ari dira pairatzen konfinamendu bikoitz bat, espetxaldi bikoitz bat, eta beraien nolabait kondenaren karga oraindik ere handiago bat pairatzen ari dira zoritxarrez, bestelako mekanismoak jartzen ez direlako, egoera
mingarri hoiei aurre egiteko, eta gaur bertan irakurtzen nuen Martutenen COVID agerraldi bat egon dela, eta oker ez banago 100 presotik gora kutsatu direla. Niri iruditzen zait, benetan seriotasunez hartu behar dugula presondegien gai hau, eta COVID-arekin lotuta are eta serioago. Amaitzeko, Ikoitz, lehen esan duzu 2022 urtea, burujabetza mai gainean jartzeko urtea dela, baina EH Bildutik urte honetan zer randuko duzu edo, zer nahi duzu horre jartzea mai gainean? Guk uste dugu guk erronka handiak jarri dizkiogu gure buruari eta jarri genizkion iraia hasieran egin genuen ikasturte hasierako konferentzia politiko hortan, ezta? Euskal Herria Bilduk jende gehiago bildu nahi du, Euskal Herria Bilduk gehiago izateko bokazioarekin jaio zen, Euskal Herria Bilduk herri hau gobernatu nahi du, eta herri hau bestelako estadio batzuetara eraman nahi du, eta horretarako gero eta gehiago izan bar gara. Egia da, herritarrek gero eta babes gehiago adierazten digutela, eta hauteskundei dagokionean bada ere, goranzko joerarekin gaudela, ikustea besterik ez dago kaleratzen diren inkesta ezberdinak, eta nik uste dut horrek auspotzen duela gure gobernatzeko nahi hori. Baina horretaz gain, gobernatzeaz gain, guk Euskal Estatu bat eraiki nahi dugu, Euskal Herria Bilduk argi dagoen bezala, Euskal Estatu bat eraiki nahi du, eta horretan ere urratsak emateko borondate argia edo erronka jartzen diogu gure buruari, eta horretarako estatu gisa dauden eztabaida estrategikoei aurre egingo diegu, eta estatu eraikuntza horretan zutabe diren oinarrizko gaietan, izan trantsizio ekologikoa, izan feminismoa, izan hezkuntza, izan zaintza, eta bestelako gaiak lantzeko konpromisoa daukagu, eta 2022an horretan arituko gara. Mila esker gurekin egoteagatik gaur, Ikoitz, eta lasterre ikusiko dugu berriro elkar, seguro. Eskerrik asko zuei. Eta zuek ez mugitu, tartetxo bat, eta bueltan solasaldia izango dugu gurean, orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Ez dira betiko gara egunenak, azken finean izaki hutsa gara, barearen ostean rutinaren morroiak bihurtu gara, daztan alden baino lehen askagaitezan. Nordikoekin lo egitea gustoko dezue, baina zorroak buruko min handiak ematen dizkizue? Ikusi saioa, hemendikan aurrera nordikoarekin borrokarik egin nahi ez badezue. Gabon berriro bagaude solasaldian, gaur Jon, ongitorri. Eta Mikelekin bai, ondotorri.
Eta, jarraian, azken egunotan izandako gai polemiko bati helduko diogu. Makrogranjak. Alberto Garzón Espainiako Kontsumo Ministroak jarri du gaia mahai gainean, berriro ere, joan den udan, Omeren gomendioetan oinarrituta haragiaren kontsumoa murrizteko kanpaina bat bultzatu zuen, baina etzen ongi etorria izan sektorean, ez da Moncloan ere oraingoan, makrogranjek hartu dute protagonismoa. Eskaintzen dituzten produktuen kalitatea eta sortzen dituzten ingurumen eraginak direla eta. Hemen guk gertu dugu Kaparrosoko makrobeitegia, Nafarroan zehatz-mehatz, Europako beitegirik handiena da. Zer nolako ondorioak ekartzen dituzte horrelakoek? Neurri askotako ondorioa, maila askotakoak eta txarrak, ezta? Txarrak, onak mozkinak ateratzen dituenarentzat, hori garbi dago, baina txarrak, ez da, badago dimensio ingurumenari lotutakoa, dimensio ekologikoa dena, ez da, gaur egun badakigu lurraren erabilera handiena horrelako, edo nolabaiteko abeltzantza industrial, eredu horri erantzuten dion zerak eramaten duela, laborantzak baino askoz gehiago, edo industriak berak baino askoz gehiago, eta horren ondorioak ingurumenari dagokion inpaktuari buruz izugarriak direla, ez da. Baina badago ere beste elementu bat, eta da honek sortzen duen klase arrakala ere, ez da. Azkenean, egun hauetan, tontakeri asko entzun ditugu, eta betako bat da, makrogranjak direla, nolabait, populazioz usten ari diren eskualdeak edo mantentzeko, ez da, hain zuzen ere, justo kontrakoa. Populazio bat, ingurune bat mantentzen duena bizirik dira, justo horren kontrako eredua suposatzen duten esplotazioak, ez da? Beraz, ondorio ezberdin hoie guztiak ekartzen dituzte, eta atzean dagoen eredua eta atzean dagoen gatazka, nolabait esateko, oso handia eta oso importantea da. Batzuk banalizatu egiten dute, ultraeskuinak eta eskuinak banalizatzen du, gure presidente edo Espainiako presidente jaunaren laguntzarekin, ez da, izango balitz bezala zera txistorra batzuk jatea eta txuleta batzuk jatea, hemen atzean dago ekologia, dago kapitalismo eredu oso zera bat, dago eskualdeen populazioa erekin lotuta dagoen gauza asko daude atzean bai. Nik uste du makrogranjek ere edaten dutela, behar batetatik, eta behar hori hain zuzen Espainia estatuan da, barnealde guztia ustuta dagoela. Orduan, da eskaintzea oso alternatiba, epe motzeko alternatiba bat, oso intentsiboa, baina hain zuzen ere ondorio oso kaltegarriak dituena epe luzera begira eta epe ertainari begira. Esango nuke, Espainian egon den eztabaida ez dela eztabaida bat izan da teatro bat edo faltsukeria bat. Horatzen aizu egin dela, gabona baino lehen, justo hemen hitz egiten genuela pakaren inguruan, pak politikaren inguruan, eta eztabaida politiko bat izango balitz bere horretan emango litzatekena edo eman dena, paka egongo litzateke erdian, ze pakak definitzen ditu ezkenean, eredu honi ematen zaizkion laguntzak eta bestelako politikei ematen zaizkion laguntzak. Eta horren inguruan ez da eztabaidatu. Eztabaidatu hain zuzen ere, txuletaren inguruan, txistorraren inguruan eta ez dakitze deklarazioaren inguruan. Kontuan izan behar dugu ere, beste variable politikoen arabera, hemendik gutxira, hauteskundak gaudela, bai Gaztela Leonen eta Andaluzian, aurten. Eta horrek ere definitzen duela, zuzen ere, bizi izan dugun gatazka, ze eremu horiek dira, makrogranja gehien dituzten eremuak Burgosen dago Europako handienetako bat, eta Andaluzian ere horrelako makrogranjak nahiko nabariak dira. Orduan, eztabaida politikoa baino antzerkia da bizi izan duguna. Orduan, enfokea, ondo enfokatzen ari da gaia, amen. Esango nuke ez, gaia guztiz desitxuratuta dago momentu honetan. Bai, eta hain zuzen ere argigarriena da, bere garaian soek ere esan zuela beste eredu baten alde zegoela. Soeren ideario politikoa momentu honetan definituko nuke, apur bat, agenda 2030 arabera, baina apur bat populismotik ere joz eta epe motzeko hauteskundeak begiratuz orduan. Esango nuke, hauteskunden distortzio hori kenduta, soerentzat ez litzatekeela hain zaila izango Garzón bezalako ministro bat defendatzea, baina nahiago izan du ultraeskuinaren bataia politiko horretan sartu, eta ez hainbeste gobernua trinkotu, eta azkenean bizitzan duguna faltsukeria hutsa izan dela. Nik zarantza bakat ondo aterako zari, nik ikusi beharko da, baina neurri batean Garzón ministroa bera nik intartuta ikusten dut, azkenean da
ministro bat, eta gainera da, kasu honetan, Izquierda Unidako ministro bat, konsumo atala eman diotena edo, ez? Konsumoaren atala oso importantea da, aipatu dugun debate honen erdian, ze hori da beste kontsumo eredua da beste debatearen beste hanka bat, ezta? Baina hori gobernu baten ikuspuntutik bada ematea ministeritza bat, beraientzat garrantziarik ez daukana. Baina horrelako polemiketan relevantzia ematen diote, debatearen erdigunera ekartzen dute, agian aurrekoetan ez da hain ondo atera, Garzón bera, baina zalantza daukat, oraingo honetan esote den bera indartuta aterako gainera arrazoiarekin. Arrazoiarekin eta nahiko modu traketxean ere ari direlako, zuk esan duzu bezala, debate hori enfokatzen. Eta bata da zuzen ere hori dagokiona, zeren zein da Gaztela Leoi bezalako eskualde batean edo komunitate batean makrogranja horiek sortu duten inpaktua eta eragina bertako populazioarengan. Zena dute, benetan botuak irabazteko balio du makrogranjen eredua defenditzeak edo justo kontrako ondorio ekar dezakez. Eta Garzonen kasuan ere, uste dut estrategia aldaketa horretan, egon dela beste elementu bat, eta da, Garzonek polemikak izan dituenean orain arte, atzera pausu txikiak eman ditu. Kasu honetan ez, kasu honetan mantendu da bere posizioan, eta zuzen ere beste referente batzuk bilatu ditu bere posizioa indartzeko bai Europako Komisioa, bai Alemaniako gobernua, edo bai Frantziako gobernua, apur bat, ez, bere posizioa indartuta ateratzeko. Eta gero kontuan izan behar dugu, hauteskunde horietan, ez dagoela bakarrik ultraeskuinarekiko disputa hori. Haude beste kandidatura hautagaitza batzuk, ez Espainia bazia delako hautagaitza horiek, eta horiekin ere, apur bat ikusi beharko da, ze diskurtso dagoen, ze analize egiten duten horrelako hautagaitzek makrogranjen inguruan eta eredu intentsiboaren inguruan. Baina esango nuke, momentu honetan horrelako hautagaitzak duten kontzepzio politikoagatik, hurbilago daudela Garzonen iritziaz edo ereduaz, ultraeskuinaren ereduaz, baina orduan, esango nuke ere, Jonek esan duen bezala, Garzón ez dela behintzat ahulduta atera. Eta Europan ikusten ari gara, eta Estatu Espainolan da adibide bat, ardatz hori, hiria barnealdea, esango genuken ardatz hori, politikoki nola sujetu bezala ari dan, poliki eraikitzen, ezta? Eta makrogranjen gaia hor bete-betean gaia hau ikutzen duen zerbait da, eta horrek bai, hemen asko hitz egin da, Espainiako sistema politikoa sartatzeaz eta zeraz botatzeaz, baina Espainiako sistema politikoa diseinatuta dagoen bezala, Espainia barnealdeak daukan pisu erlatiboa Espainiako Kongresuan oso altua da. Esaten da, Soriak ditu bi kongresu, baina Soriako boto batek balio du Madrilen adinako 7. Eta berdin esan gezake, bi gaztelak hartzen baditu, Gaztela Leoi eta Gaztela-La Mancha, barnealde horretan guztian, sortzen baldin badira, plataformak edo bipartidismotik aratago doazenak, sistema politikori guztiz zartatu dezakete, beraz, makrogranjen ondorio politikoetako bat hori ere izan daiteke. Igual amets pixka bat egin da usten badidazue. Bueno, solasaldiarekin jarraitu baino lehen, eguneko lerroburua izan den gai bati helduko diogu oraingoan, horren protagoniza bat dugulako pantailako beste alboan, Gipuzkoako Txot denboraldia gaur ireki dute Astigarragako gurutze eta sagardotegian. Gabon Alaitz Teietzea, amak taldeko kidea. Gabon. Gabon, kondeguz, lan joan da eguna. Zer suposatu egin duzu entzat Txot denboraldi berria irekitzeak? Oso onkituta egon geha egia esan. Egia da, hasiera-hasieran gonbidapena luzatu zigutenin, ez gaudela inundikana espero, eta hasiera batin hartu genuen harridurakin, eta geho pozakin, eta gaurko eguna izan da, izugarri politxa izan da. Opariz betetako egun bat izan dela komentatzen haitxu geha, geho bazkaltzekun, oso gustora sentitxu geha, dantza indigute, txalaparta entzun dugu, txotxe iriekerare oso unkigarria izan da, izan dia momentu pila bat oso unkigarriak, eta oso pozik gaude, ohore handia da gutzako aukera boen matia. Azkenean, euskal tradizioak, gure tradizioak inain errotuta don ekimen batian parte hartzeko aukera izatea eta gutaz akordatu izana, izugarri aritzen zaigu. Oso pozik gaude. Trikitixa eta panderoa zinduz Euskal Herriko plaza gehienak zapaldu dituzue, amak taldeak, sagardotegiak ere bai. Baina gaur instrumentuak alde batera utzi eta sagardo berriaren eguneko protagonista postu hori okupatu egin duzue. Zer nolako bilakaera izan du ama taldeak, etzen uten hau, espero? Ez da inundik, gu gaina hasi ginen, nuen dela 2 urte eta erdi
jaialdi bateako deitu ziguten lauak elkarrekin juteko, eta prestatu genitun lau kanta, eta hortatikan sortutako gauzatxo bada, pixka bat ustekabin bezala, gustora sentitu, jarraitu, eta hasi zitzaizkigun ingurutatikan deitzen eta hola, eta gustora ginen eta aurrea, eta hola sortutako proiektu bada. Eta egia esan azkenean oso gustora gaude, bai. Azkenean denak aurrak ditugu, lana bakagu, beste gauza asko ditugu, eta jarraitzen dugu gustoko gauza dugulako, eta arroi piztu zaigulako berriz azkenean. Ongia urte batzutan pixka bat, batzuk pixka bat utzita, eta beste batzuk hor baino lasaiago, eta guain berriz sortatu zaigu berriz plazatan eta estenatokitan, eta oso gustora gaude, bai. Urdelatzak biziari gara, 3 urte pasadirako bida hasi zenetik, eta aurten txotxirekiera badirudi normaltasunatik horbilago gauden momentuan izan dela. Nola ikusten duzue giroa, jendea gogoz dago, ez da? Bai, jendea gogoz dago. Eta COVID garaian emanaldiak eta izan txugunean eguko sentitu dugu emanalditan jendea gogoz do, kultura gogoz do. Bai, musika entzuteko, bertsoak entzuteko, antzerkirako, eta planak itxeko, eta ateratzeko, eta normalizatzeko gogo handia sentitzen da, bai. Ia pixkanaka aurre egiten jogun, eta aukera dakagun pixkanaka normaltzen juteko arlo guztitan, ia poliki-poliki. Eta amaitzeko konta eguzu pixkate, dastatu zuen Sagardoa, gustatu zaizue, goxo zegoen, konta eguzu pixkatea jendea animatzen den. Oso goxoa zeon, nahi asko gustatu zaitola, bixipuntua bazakan, baina oso edan erresa, iritsu zaigu. Geo bazkaltzea jungea eta ean eta oso ongi sartzen da. Oso gustora. Merezi du, bai. Nik uste jendea animatuko dela nik esan gabere, ze lehen esan dugun bezala, jendea planak itxeko gogoz do eta sagardotegira jutia oso plan divertigarria da, eta jendeak ineoteko sozializatzeko modu bada, eta gure sagardua eta gure gastronomia, eta nik uste animatuko diela, baina nik animatzea ditut hemendik. Guteko eta dastatzeko bai, errazean. Eta gu oso pozik aukera auki dugulako txotxetik, hola, primizian eateko, bai. Oso ondalaitz, sorionak eta eskerrik asko gurekin gaur egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Bai, muxu bat. Muxu bat, berdin, gabon. Eta solasaldiarekin jarraitzeko beste gai importante bat jorratuko dugu. Bilboko Atxuri auzoan gazte migratzaiek lotarako baliatzen zuten kirolgunea ezitu egin du Bilboko udalak. Hain justu Bilboko Zabalgune plazan lo egiten zuen 40 urteko emakume bat hilden aste berean. Zer dago Bilboko udalaren erabaki honen atzean, zuen ustez? Azkenean ikusten dena ez dela existitzen, ez? Ikusten ez dena ez dela existitzen, hau da, badago arazo bat, pobreziaekin eta migranteekin lotuta herri honetan eta esango nuke Europa guztian, eta politika publiko efektiboak egin baino ezkutatzen saiatzen dira. Ikusi behar dugu aurten ere nola hasi den urtea. Emakume batera hilda Tuteran, 2 langile hil dira euren lanpostuetan, kalean bizi ziren pertsonek ere, hildako bat eta pertsonen kanporaketak ere eman dira, eta 10 egun baino besterik ez damagu urte honekin orduan. Esango nuke dagoela nolabaiteko deskonexio bat arlo politikoaren eta eszenatoki edo realitate sozialen artean, ez? Badago nolabaiteko diskurtso bat, apur bat ia hegemonikoa dena, non esaten den berreskurapen ekonomikoak eta berreskurapen sozialak aurrera egiten duela, baina beste alde batetik errealitate sozialak nahiko antzeko jarraitzen du, orduan, hori, esango nuke, politika publiko horietaz gain, badagoela nolabaiteko Bilboko udalaren kasuan, arlo honetan, errealitate sozial hori ezkutatzeko. Bai, ados nago, eta oso ondo esan dizu ez, ikusten ez dena, ez da ematen duetela ez dela existitzen, eta egia da, gizarte batera goazela, giro eta gehiago dituenak gizartean nolait insiderrak eta outsiderrak direnak, ez? Eta badago eremu bat, zirkuito sozialetik horrek esan eduen guztiarekin, ekonomikoki, politikoki, kulturalki, ikus ezintasun horretan dagoena, nolait kanpora gelditzen dena, ez da? Eta, badaukagu demokrazia bat, gizarte bat, inklusibitatea bakarrik gordetzen duena klase sozial batzuentzat, eta badagoela kopuru bat kanpora
kanpoan gelditzen dena, ez? Horregatik oso importantea da ere ikustaraztea. Datuak ematen ditugunean, ematen ditugu datu makroak, ematen ditugu bataz bestekoak, ematen ditugu hazkundeak eta bar, baina garbi dago horren atzean sekulako desberdintasunak ezkutatzen direla. Eta badago teoria liberalak esaten digu ekonomiak gora egiten duenean egia dela desberdintasunak sortzen direla, desberdintasunek naturalki onartzen direla, baina orokorrean denek irabazten dugula, ezta? Alegia, denak ateratzen gerala hobeto, baina ez da egia. Hobeto ateratzen dira, oso ondo ateratzen dira gutxi batzuk, gero egon daitezke klase ertain berri horiek ditzen direnak eta agian bere bizi modua hobetuta ikusi dutenak azkeneko hamarkadetan, baina gero dago hor azpian proletarizazio prozeso bat, sektore askorena, etorkinena, emakume gazteena eta bar, hor dagoena eta ikusezina dana. Eta hauek dira muturreko adibideak, osea, hildako bat gertatzen denean, baina hildako bat gertatzen denerako zenbat miseria errealitate dagoen guruan eta daukagun, ezta? Eta ez dagoen ikusten, ez? Hori da, izan dena, derramearen teoria, ez? Derramearen teoria da, esaten du, goikoek ongizatea baldin badute, edo enpresek ongizatea baldin badute, ongizate hori iritsiko dela gizartearen kapa guztietara, eta ikusi ezakegu nola ez kontrasenak dauden. Pasaren astean uste dut atera zela ikerketa bat EHUn esaten zuena kalean bizi zirenen osasuna hobetzen zuela, ez, apur bat, kohesio sozialak, kohesio sozialak ez baizik eta harreman sozialek. Eta hain zuzen ere, nahiz eta oso titular polita ematen duen, horrek ere ideia berdinarengan jartzen du fokoa, hau da, bizitza material edo bizi baldintza materialen gainean jarri beharrean fokoa jartzen du gehien bat, apur bat, ez dakit, harremanetan, edo apur bat, ere muri ez ikustaraztean, edo politika publiko efektibo horiek ez egitean. Eta gero bestalde ere, esango nuke pandemiarekin ere gauza horiek areagotu direla. Uste dut, Frantziar estatuan ez, orain esan dute, txertaketat derrigorrezkoa izango dela eremu guztietara sartzeko, ja dagoeneko ez duela balio birusa pasa izateak, eta elkarte batzuk Irun Hendaia muga horretan salatzen zuten bertan zuen migrantek ezin dutela hori akreditatu eta ezin dutela txertaketa akreditatu eta ezingo dutela pasa mugatik edo ezingo dituztela oinarrizkoak diren zerbitzuak erabili edo bizi baldintzak bermatu. Ba, gero horrezon esan ez, batzuk pobrezia konpondu nahi dute psikologoekin, ez? Eta azkenean, harreman sozialak, baina harreman sozialak batzuk dira zapalkuntzako harremanak, hori harreman soziala deitu diezaiokegu, ezta? Azkenean, pobre batentzat, alegia, sozializazioak ez baldin badio erantzuten berdintasun egoera bati, ez da inoiz izango, egingo duen bakarra da, betikotu zapaldu eta zapaltzailearen arteko area pixkat teorikoki alina ez, baina praktikan horrela da, ez da? Eta egia da, ez da, hitz egiten dugunean, orain gaur egungo gazteen artean suizidiotasak igotzen ari dira, antxietate kuadroak igotzen ari dira, horretaz askotan hitz egiten dugu, eta hona zen du, jarriko ditugu psikologo gehiago, jakina jarri behar dira psikologo gehiago, jarri behar dira gehiago ez, askoz gehiago jarri behar dira, baina zein da arazoa? Zergatik gertatzen ari dira horrelako egoerak, ezta? Eta iruditzen zait ez baldin badiogu materialitate horri erantzuten, politika batzuk ez baldin badu horren atzean, jarretuko dugula horri deitzen hori, depresioa, ez? Eta bai, depresioa izan bada, baina depresio batzuk badituzte bestelako jatorri batzuk, ez? Horain komentatu duzuenaren harira, arlo politikoa, nahi zuen ustez, 2022 urtera begira, zeintzuk izan beharko lirateke landu beharrekoak? Bueno, hor mai gainean daukagu lan erreformaren politika publikoa ere bai, ikusi beharko dugu nola geratzen den, baina pobrezia kasu eta lotuta, hain zuzen ere, aurten ere, diru sarrera bermatzeko errendaren lege tramita daukagu Eusko Jaurlaritzan, eta asko hitz egiten ari da ere bai, ingreso minimo vitala ere nola traspasatuko den. Horlako egoerak erantzuteko, politika publiko horiek dira momentu honetan gainen daudenak, egia da partxeak direla, baina hobeto da partxe horiek efektiboak izatea eta sakonekok izatea, partxe horiek ez izatea baino, orduan ikusi beharko da ere hori nola geratzen den. Bai, lan erreformaren kontuan hitz egin da asko, espekulatu da asko momentu sozialdemokrata bat zetorrela Europan, ezta? Eta gainera horren adibidetzat Espainia jarri izan da, ez? Podemos gobernu batean sartu izan eta bar, eta artikulu eta analisi asko atera direz Estatu Espainolean bakarri, bezik, Europar Batasuna nola sozialdemokraziarantz mugitzen ari izan, Alemaniako proiektu sozialdemokrata hori ikusten joango garena, ezta? Eta nik uste lan erreforma honek
gezurtatu egiten duela teoria hori. Esan eta azkenean, lan erreforma honi ezin zaio ez da sozialdemokrata ere deitu. Ez da iristen sozialdemokrazia izatera ere, orduan horren atzean dagoena, Pablo Iglesiasek aipatzen du indar harremana zein diren, eta bueno, bai, arrazoi du, hauek dira indar harremanak, orduan hori horrela baldin bada, eta norbaitek esan zuen bezala egia iraultzailea baldin bada, guazen egia esatera. Baina, harremanak ere iraultzeko ez zer ere ez dutela egin. Akotatu dute guztiaren instituzionalera, elkarrizketa horretara, eta ez dira bestelako mugimendu politikoategon atzetik. Ez que, greba orokor bat deitu zutenean, langileek, esan zutenean, este no es el momento, beraiek ari ziren, bere indar harreman horretan ere, bere posizioa ahultzen. Alegia, ezkerreko alderdi bat indarra ematen dio, kale mobilizazioak, langilearen grebak, eta gogoratzen bali mazanete, duela 2 urte, langileen grebaren aurkan olabaita saldu zen Podemos bera, ez da? Orduan, egia da, hau dira indar harremanak, baina esan ezagun egia. Esan ezagun, gauzak horrela daude, eta beraz, hemen oso gogor jarri barra daukagu, edo beste zerbait egin behar dugu, hori aldatu eta eraldatzeko, baina ez saldu hau momentu historiko eta are gutxiago ez sozialdemokrata izatera ere ez dena iristen. Ordan, esaten zaiz, sozialdemokraziatik ezkerrera dauden alderdiak sartu dira gobernuetan eta bar. Izango dira, nik lehenkoan esaten duena, gauza bada komunista izatea eta ministroa, eta beste gauza ministro komunista izatea, edo gobernu komunista izatea. Eta oso desberdina, bi gauza oso desberdin dira, eta momentuetan Espainiako gobernua egiten ere politika sozioliberal bat, gauza batutan aurrera pauso batzuk ez, berreskuratze txiki batzuk edo ematen ari dena, baina ez gaude, Europan ez gaude, politikei dagokionez, momentu sozialdemokrata bat, horiek esurtatuta gelditzen da. Eta hauteskundeak daudela, eta kontuan hartu, naiz eta alderdi sozialdemokrata sartuen Alemaniako gobernuan, alderdi liberalari eman diotela finantza kartera. Eta orain ikusi beharko da ere, zorraren inguruko itunarekin, 2023an berreskuratu behar zuten itunarekin zer gertatzen den. Baina dagoeneko esan dute, austeritatea bueltatuko dela. Eta batez ere, eta aurrekoan egiten zioten elkarrizketa bat, egin dozi. Momentu honetan, Bakun Zentralen lehendakari ordea dena, eta esaten zuen, badaude herrialde batzuk hemen, batez ere hegoaldekoak, zorra disparatuta daukatenak, media baino asko zaltua daukatenak, eta horiek hasi beharko dira dagoeneko, gauza egonkortzen denean, austeritate politikak egiten. Eta degindoz ez da edonor, degindoz badauka postu oso garrantzitsu bat. Orain Europa aipatu egin duzuela, Espainiak daukala langabeziaren tasarik handiena, 14,1%. Zeren islada datu hori? Bueno, egoera struktural batena, ez? Eta lehen esaten nuena, hegoaldeko herrialdeak ziren orain arte langabezia tasa altuena zutenak, Grezia, Italia, Espainiar estatua. Egia da, badela politika publikoen falta, baino egia da ere, eremu edo eredu produktiboaren ondorio ere badela. Maastrichteko itunaren ondorioz definitu ziren bi Europa, iparralde industrializatua eta ekonomia aurreratu batekin, eta hegoaldea zerbitzuetara bideratua eta apur bat turismora eta uneko lanpostuetara edo lanpostu oso prekarietara. Eta langabeziaren tasa hori horri erantzuten dio. Espainiar estatuko ekonomia apur bat horretan dago oinarritua bai turismoa, bai prekaritatean, bai aldi baterako enplegu oso prekarioetan, eta apur bat errentagarritasuna ateratzen dute eredu intentsibo batetik. Makrogranjen inguruan hitz egin dugu, baina beste sektoretan ere berdina aplikatu dezakegu. Holandesek esango dute alperrak direla espainolak eta greziarrak, ez da? Baina ez, nik uste Mikelek oso ondo apuntatu dela, ekonomia periferiko bat, hori da, Espainia, horrela definituta dago. Azkenean, Europako, Alemaniak eta bestelako ekonomiek egin duten nolaiteko imperialismo ekonomikoa, deitu dizakeguna, Europaren barruan, eta orduan nola salbatu zuten Espainia, Espainiaren itxuraz, Espainiaren bizimaila mirari ekonomikoa eta hori dena, baina trukean ekonomia dependiente bat,
prekarizatua, desberdintasunean oinarritua, eta inolako buru jabetzaz asko hitz egiten da, baina Espainiak banku alemanekiko daukan dependentzia Espainiar imperioaren garaietan, Espainiar emperadore Carlos eta Felipe Bigarren eta horiek aleman bankero hemen pegoten ziren bere gerrak egiteko, gauzak ez dira gehiegi aldatu, eta beraia hemen pegelitzen dira, edo Poloniaren kasua oso garbia da ere, azkenean, ematen du itxuraz, Europak salbatu baitu, eskarrak Europan gauden, eta egia da, Espainiak diru gehiago jasotzen duela Europatik ematen duena baina horren truke bere ekonomia bihurtzen da guziz dependientea, iparraldeko deitu diozuzuk, agian eremu geografiko horretan dauden ekonomia horiekiko, eta beraz estrukturala da eta politikoa da, esan dut erabaki politikoak daude, baina 1,4ko langabezia dago, baina badaude batzuk oso ondo bizi direnak. Badaude batzuk eredu honek asko laguntzen dienak. Eta Espainia ditu, enpresa batzuk, diru asko irabazten dutenak, familiak dira, sagak dira, oso aberatsak direnak, eta bere boterea betikotzen dutenak ekonomikoki ere eredu honekin. Hor aliantza badago. Guratu Espainiar estatuan ere, eredu ekonomiko hori, hain da prekarioa, inkluso eliteentzat, elite ekonomiko horiek, elite politikoekin oso duta daudela. Ze bere irabaziak ere, eusten edo oinarritzen dira apur bat estatuaren parte hartzen, estatuaren laguntzetan eta estatuaren apur bat implikazioan. Eta hori ez da berdina Europako iparraldean. Estatu implikatzen da negozio horiek salbatzen gauza gaizki doazenean, baino egia da enpresa horiek badituztela bestelako indar metaketa batzuk, diru metaketa batzuk, estatuarekiko independentak ez direnak. Eta Espainiar estatuan eta esango nuke Europako hegoalde guztian, apur bat, estatuak salbatu dituela elite horiek, eta elite horiek oso sartuta daudela estatuaren aparatu guztietan. Bai, nik esango nuke, elite horiek direla estatua instrumentalizatzen dutenak, ezta? Eta horrek zerikusia dauka ibilbide historiko batekin ere, 19. iraultza liberalak industrializazioa, eta nola emantzan Espainian eta nola emantzan Europan, Pirineoen muga horrek asko beretzen du beste aldetik, baina langabezia tasa horiek aldatzen direnean, eta gesten direnean ikusi dugu aznarismoaren garai loriatxuenetan ere, beti da burbulia ekonomikoen kontura, prekarizazioaren kontura, eta desberdinkeriaren kontura, eta hori estrukturala da bai. Horren ekonomiarekin gaudela, presioen igoera ikusi egin dugu, inflazioak gora egin duela. Presioen igoera honi sorpetzea bebai gehitu behar zaio. Epertainan erreforma berriak edo etorriko direla pentsatzen dozue tartean adibidez Europako funtsak? Bueno, hor badaude konpromiso batzuk 2023 arte hartuak, Europar funtsei lotuak. Eta hor aldaketa egongo dira, ze orain arte kontuan hartu interestasak oso baxok egon direla. Oso baxok egon direla. Eta dirua erostea, nolabait esatearren, oso merkea zela. Baina inflazioarekin interestasak altutuko dira. Eta erreforma politikoak bai, lan erreforma, zerga erreforma eta pentsio erreforma batez ere eman beharko dira apur bat programa politiko hori betetzeko, baina batez ere maileguak iristen direnean, ze kontuan hartu Europar funtsetatik erdia maileguak direla, eta eskatu daitezkela, interestasak altutzen badira, ikusi beharko da ere, Espainiar estatuak ehuneko 130ko zorrarekin nola bueltatuko duen diru hori, eta kontuan hartu ere, zorra fenomeno ekonomiko bat baino hori ere badela, fenomeno politiko bada. Zorra da eskusa bat, herrialde bat lotuta izateko. Dominazio instrumentu politiko bada. Azkenean zor guztia inork ez du bueltatzen. Herrialde guztia bede zorpetuta. Estatu batuak zorpetuta dago Txinarekin. Eta Txina alrebez estatu batuekin. Gutxiago baino ere bai. Orduan da, dominazio politikorako tresna bat. Orduan gaude, ez dute esango ekatume baten aurrean, baino aldebiko joko politiko baten aurrean. Ba, eta hor, Mikel, kezkagarria da, hori horrela izanik, ezkerreko alderdi batzuk nolait Europako funtsen amua irenstea, bentsat diskursiboki. Zeren horre egia esan behar da. Lan erreformarekin egia esan behar da bezala, Europako funtsekin ere egia esan behar da. Eta inork ezin du pentsatu, Europa hau diseinatu eta kudeatzen dutenek
berek, ze berdinak direlako, egiturazko harreman bakar bat ere ez da aldatu, ez da inunera aldatu, saiakerak egon dira, maila lokalean Grezian gauza batzuk aldatu dira, toki batzuetan gauzak aldatu dira, baina oso maila lokaletan, maila estatal horretan, ez dago inungo egiturazko aldaketarik, hoiek berdinak izango direla orain, virusari esker eta bar aldatu dutenak ikuspegia eta konturatu direnak eta ez da egia. Ez da egia. Eta beste gauza bada, Next Generation horretan diru funts bat lortu nahi izatea, edo Euskal Herrira zerbait ekarri nahi izatea, eta hor lehiatzen, hori logiko iruditzen zen, baina berriro ere egia esan da. Berriro ere egia esan da. Ez dator Europa sozialago bat, hori guztia momentu honetan ez da gertatzen ari, itxuraz bai gauza batzuk gertatu direla edo gertatzen ari direla, baina oso importantea da ezkerrak ere zentzu horretan garbi hitz egitea. Zeren hemen askotan hausnartu dugun bezala, horrek sortuko dituen frustrazioen kudeaketan posizioa galtzen dituelako. Ezkerra identifikatzen denean horrekin guztiarekin, horrek gero nola ez duen funtzionatzen, Macronekin ikusi dugun bezala, Holandekin ikusi, ez du funtzionatzen, ez dauka emaitzarik, langileen bizi baldintzak ez dira hobetzen, frustrazio horri erantzun bat eman behar zaionean, ezkerra ez dago ondo kokatua frustrazio hori bideratzeko. Orduan, erreformak tamalez oso azalekoak dira, eta nik uste behar dela hor ezker kritiko bat, horri ezezkoa emango diona. Adibidez, berdina gertatu da, Biden eredutzat jarri zuten, hoiekin, Bidenek zukan programa ekonomiko eta politiko oso bat, agian, ez? Apur bat, momentu neokeinesian horretatik aurreratuena zena, zetzuen bakarrik planteatzen inbertsio publiko bat, planteatzen zuen ere zerga reforma bat, eta hori Europan ez da planteatu momentuz, Bidenek planteatu zuen. Baina eske Biden ere ez da iritsi hori egitera, eta berak ere aitortu du, ezin duela agindu zuen hori guztia, eta momentu honetan Alderdi Demokratako ezkerreko sektore guztia ere bere gainera joan da, apur bat hori kritikatzen. Orduan, kontuz ere hemen, ezkerrarekin, ezker jakin batekin, Biden eredutzat hartzearekin, zegero frustrazioak ez dira bakarrik maila lokalean edo nazionalen gertatzen, baizik eta eremu internazional ere gertatzen dira. Eta amaitzeko erreformekin gaudela, lan erreforman gauza bera gertatu da, ez da, mahai gainean dagoen planteamendua ez da nahikoa. Hor ikusi beharko da nola ateratzen dena guztia, baina, gobernuak argitzen behar du, eta batez ere, gobernuko ezkerreko alderdiak, ezkerrerago dagoen alderdiak argitzen behar du. Gainera, Unidas Podemosentzat, lan erreforma izan behar da, edo izan beharko litzateke, erreforma politikorik poltoloena, hain zuzen ere, Yolanda Díaz daukatelako lan ministra bezala. Eta argi dagoena da, agindu zuten horretatik, akordatu zuten horretatik, besteak beste Bildurekin, lortu duena ez dela inolaz ere, apur bat, markatu zuten hori. Eta Iglesiasek esan dezak, hauek dira joku arauak, hauek dira indarko relazioak, baina, indarko relazioa horiek aldatzeko ere, badaudela bestelako mugimendu batzuk eta badaude presio elementu batzuk. Gobernutik aratagore joan daitezkenak. Eta Unidas Podemosek ere eskuartze izan dezake presio mekanismo horietan. Bai sindikatuen bitartez, bai bestelako mugimendu sozialen bitartez, bai bestelako kalean artikulatu daitezken mobilizazioen bitartez. Eta hori ere, ez dute frogatu. Azkenan ikuste dut, gehiago pixatu duela gobernu bat eusteak edo gobernu baten egonkortasunaren irudiak erreforma berak baino. Eske, esan nuk ere, Yolanda Díazen kasuan, erreforma bera ere simbolo bat izan dela, bera proiektatzeko, lider bezala, edo bera proiektatzeko pertsonaia publiko bat bezala. Ez hainbeste edukia, baizik eta, akordioa bera. Ze, Yolanda Díazen kasuan oso argigarria da. Yolanda Díazek ez du jartzen hainbeste edukia mai gainean. Jartzen duena mai gainean da, agente sozialekin lortutako akordio bat izan dela, eta akordatutako erreforma oso gutxi, edo ia ezer ez direla egon. Orduan, nik uste hori elementu argigarri bat dela. Bai, eta proiektu horrek, Yolanda Díazen proiektuak arrakasta eduki dezake, arrakasta elektorala, ez? Kontua da, espalin badago erreforma programa bat hartzean edo erreforma gaitasun bat hartzean, ba ez dela oso urrutira iristen proiektu bezala, ez? Azkenean da, plataforma elektoral bat, relevantzia irabazteko plataforma bat, bera jokatu du, sektore batzuen aurrean sinesgarritasuna handia galdu du, baina segurazki beste batzuen aurrean
irabazi ditu posizio batzuk, segurazki, ikusi beharko dira azterketak, irudi aldeteketan nola gelditzen den, baina lan erreformarena izan da, duela 2 hilabete, Adrián Alastrak esan zuen, PSOE-ren kongresuan, vamos a derogar la reforma laboral y la vamos a derogar nosotros, los del PSOE. Hori da, Adrián Alastrak esan zuena, eta Yolanda Díazek esan dituen guze, vamos a derogar, eta gero esateko, es que no se puede. Es que, pero no, pero sí, pero no. Ordan, claro, horrek ekarriko du frustrazio bat. Bai ala bai. Zeren, aztertzen dugunean edukia, ez da edukira begira, baina eski edukiak ondorio materialak ditu. Eta langile batek, prekario gazte batek ikusten duenean, bere goera exactamente berdina dela, nahiz eta esan dioten, momentu historiko batean gaudela, eraldaketa ezak izan, horrek deskonexio bat suposatzen du, baina hori da zuzen ere, Europako sozialdemokrazia ondoratu duena. Eske da, exactamente hori. Europako sozialdemokrazia hasi zenean, bere programa soziala ezin betez, Mitterrandek esan duen ezin da bete, orduan hasi ziren langileak politikatik aldentzen. Esan dute, nork ordezkatzen gaitu, nork hartzen ditu gure aldeko erabakiak, gure interesak nork defenditzen ditu parlamentuetan eta gobernuetan. Mitterrandek hori esaten zuen, eta Rooseveltek, bukatzeko Rooseveltek esaten zuena zen, ezin dute egin, baina orain atera kalera, eta saiatu mobilizatzen, eta nik egingo dut baldintzak sortzen baituzu, hori da falta zaiona gaur egun gozkerrari. Mezu honekin geratzen gara. Galia maiteko, mi segurekin egoteagatik bezazte batez, eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 gutxitan eguneko gakoak aztertzeko, Gabon.